Garai bateko eskolatan aurrek arbeltxoak zeuzkaten marrazteko eta kaligrafia praktikatzeko. Arbeltxoaien gaur egungo bertsioa libreta digitalak dira. Oharrak idazteko edo besterik gabe zirriborroak egiteko balio dute. Honek 8,5 azbeteko LCD pantalla bat dauka eta stylus edo arkatzarekin egiten duzun indarraren arabera lerro fin edo lodiagoak egiten ditu. Pantalla ezabatzeko balio duen botoi bakar bat dauka eta une horretan soilik kontsumitzen du bateria. Beste modelo hau berriz zertxobait aurreratuagoa da. Pantalla 10,5 azbetekoa da eta 8 megabaiteko barne memoria dauka oharrak gordetzeko. Gero USB konexio baten bitartez ordenagailura bidali daitezke oharrak. Evernote aplikazioarekin bateragarria da, beraz oharrak etiketekin sailkatu eta hodeian gorde daitezke edozein gailutik ikusi ahal izateko. Eta hemen daukadan hau, telefonoa eta tabletaren arteko hibrido bat da. Bere berezitasun nagusia arkatz honek ematen dituen aukerak dira. Adibidez, posta, mapak edo bilatzailea irekitzeko lasterbideak sor ditzakezu pantailan ikur bat marraztuta. Oharrak idazteko aplikazio bat dauka eta nahi izan ezkero arkatza atera bezain laster irekitzeko konfiguratu daiteke. Hainbat tresna ditu, marrazteko, formak zuzentzeko eta testu ezagutzeko. Gaztelaniaz hobeto funtzionatzen du, idazketa prediktibo erabiltzen baitu, eta zoritxarrez euskarazko hiztegia ez dauka txertatuta. Samsung Galaxy Noten bigarren bertsioa da eta ikusten duzuen bezala 5,5 azbeteko pantalla handi bat dauka. Telefono gisa baldar xamarra da, hatz bakarrarekin ezinezkoa da pantailaren txoko guztietara iristea, baina arkatzari etekin ateratzen jakinezkero oso aukera interesgarria.